Kaixo, Alex Ortuzar naiz, Gurutzaga ikastolako lehendakaria. Iaz, guraso ordezkarien figura martxan jarri genuen. COVID egoeragatik ekintza batzuk ezin izan genituen burutu. Hala ere, ekimenarekin jarraitu nahi dugu. Jakingo duzuen bezala, Go figurarekin gurasoen parte hartze aktiboa sustatu egin nahi da. Hau da, gu guraso bezala ekintzak eginez gure seme-alaben ikastola hobetuz. Gaur egungo egoera ez derreza, baina zerbait polita egin dezakegu. Adibidez, kanpo espazioa auzolanean txukundu edo euskaraldearen inguruan zerbait egin. Iazko ordezkari batzuk jarraitzeko prest daude. Hala ere, denoi luzatu nahi dizuegu ekimen honetan parte hartzeko gonbitea. Horretarako, artezkaritza abildua gurutzeagaikastola.eus helbidera idatzi edo idazkaritzarik pasatu eta jakinarazi. Esan bezala, denon artean zerbait polita egin dezakegu ikastolaren alde. Mila esker, aldez aurretik eta animo!